Nire izena Nere Gil Negrete da, eta gaur egun Nafarroako Unibertsitateko Ingeniaritza Eskolan Teknunen egiten dut lan, Ingeniaritza Mekanika eta Materialeseko departamentuan hain zuzen ere. Ingeniero mekanikoa naiz, eta ingeniaritzan sartu nintzen partez nire aitaren gatik bera materialeseko ingenieroa zen, eta ikerkuntza laborategi batean egiten zuen lan, eta txikitan bertara eramaten zidan, han egiten zituzten ensaioak eta diseinatutako piezak ikustera, eta nik uste horrek nigan sortu zuen ingeniaritzarako bokazioa. Gaur egun ikerkuntzan, vibrazio eta zarata transmisioan egiten dut lan, eta nire lanagatik gehien gustatzen zaidana, batez ere egunero gauza berriak ikasteko dudan aukera da, eta baita ere ikertutako teknologia horiek bai makina edo behikuloen hobekuntzarako aplikatzeko daukagun aukera.